Zure semik gatazkaren bat izaten badu parkin, badakizu zer egin, nola jokatu. Hontaz arituko gara gaur kungu hemen. Lehengun pasatu nintzen parketikan, eta deitu nun batin, ama! Ez dakit horrek errandia tonto! Eta orduan, aur hori torria zen bera Marier kontatzera, berari pasatu itzaion hori, bertze aurra gelditu zen, etzakila non kokatu, bertze gurasuk ere ziren sobera ongi entetua ze pasatua zen. Eta ama horren jokatzeko modu izan zen automatiko hortan, ez? Aserretikan eta urduritasun hortatikan oldu intzion bere aurrari, eta gelitzu zen hor, etzakitela gitzongi denak ere nola jokatu. Eta horkotan helduk zein marra dugu edo, zure aurre ez bertzik ere hor tartin baldin badaude, nola jokatu barra dugu, zein da modu egokina. Bai, egia da, hau, parkin egunero pasatzen den egoera bat dela, ez? Zu edozein parketan, Euskal Herriko edozein parketan, arrautzen alduzun egoera. Azkenen gurasoak, ez, parkera joten garen momentu txori askotan probisten dugu, lagun batekin solasteko, egunean zehar pasatu zaigun zerbait kontatzeko, edo, zuretzat tarte bat hartzeko. Eta ez gara konturatzen aitzongi txikiak zertan ari diren. Talako batin, etortzen zaizu lagun bat, erranez, zure semeak deitu dit tonto, zure semeak jo dit, edo etortzen zaizu zure alaba, edo zure semea erranez, jo diate, errandiate tonto, eta ez dakizu aitzongi zer pasatu den. Orduan, urduritzen zara eta zeiten duzu. Bronka botatzen duzu. Hori ez da egiten, bla, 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 edo zigortzen duzu. Orduan, hola egiten baduzu, etxera joango gara. Edo, ez, automatikoan jokatzen duzu, eta ez zara oso kontziente hartzen ari zaren jarrera horrek ze ondorio ditun edo zertarako balio duen. Orduan, joten zara etxera, bajatzen zaizu haserrea eta duzu, ai ama, zer egin dut, gaixuan hori txikia ze bronka bota dioten, edo zigortu dut, edo mehatxatu dut, edo orduan sartzen zaizu kulpa. Orduan, hasieran reakzionatzen duzu modu esageratu batin, gero kulpa sentitzen duzu, horrek energia bajatzen dizu, eta hurrengo egunerako galditzen zara berriz ere ez dakizula nola jokatu, zarte duzu, ez dut bilatu konponbide egoki bat, ni gainera sentitzen naiz hain amatxarra, ez dutela aukera berririk ikusten ere. Orduan, holako egoeratan zer egin, ez? Importantea dire, 3 gauza. Lehenbizikoa, pelikula guzia ikusi. Ze ari da pasatzen. Azkenen ikusten bali maduzu bakarrekan azken momentua, ez? Ama, ez dakit no deitu tonto! Bale, zuk iten aldituzu zure hipotesiak. Interpretatzen alduzu, bai, klaro, lagun horrek normalki hau egiten du, eta horregatik seguraski beti bere gainean dago, eta horregatik seguraski tonto deitu dio. Edo bere gurasoak bere izten ari dira, oso urduri dago, eta horregatik egin izango dio. Bai, izaten alda. Izaten alda ere, igual, tonto deitu baino lehen, zure txikiak, igual ostiko txiki bat eman diola, edo kendu diola pilota. Orduan, oso desberdina da zure hipotesia, ez, bere gurasoak bere izten ari dire eta horregatik nahiko haserre dago, edo zure txikiak kendu dio pilota eta horregatik hasertu da. Eta gauza bera, zure txikiari egiten diotelekan, ez, azkenen zure txikia etortzen zaizulekan norbait kejatzera, zure alabak errandit ez dakiz zer. Bale, zer pasatu da lehenago, oso importantea pelikula guzia ikustea. Pasatu den guzi horren jabe izatea, orduan, lagunakin solasean zaude, binon oso importantea da, gatazka egon baino lehen, adi egotea. Zertan ari dire? Nun daude? Bali badakizu, haunitzetan lagun horrekin asertzen dela, igual zure laguna utzi eta egon hurbiltxeago. Ez hartu hainbertze distantzia. Zure txikia dagon lagun taldean normalki ez bali badago arazori, igual lasai egoten altzara eta despistatzen altzara. Binon, jokatu egoeran arabera, ez jokatu egunero berdin. Orduan, zenbat eta hobeki ikusi zer ari den pasatzen, zenbat eta informazio gehiago izan, orduan erabaki koherentego hartuko duzu. Eta zenbat eta erabaki koherentego hartu, zure kulpa ere txikigoa izango da. Bigarren klabea, haitz importantea. Pentsatu, erabat, beharrezkoa da nik momentu hontan zerbait erratea, zerbait egitea, edo hartzen aldut denbora pixko bat eta horren arabera jokatu gero. Ze, egia da, batzutan, ez, ez dakit nork errandit tonto. Aurren artean tonto erratea ez dainen larria. Ez? Eman bali madio kriston ostikoan, agarrez bali madago ez dakit zer, agian zerbait inbar duzu. Tonto errandiolako norbaitek ja sartu behar zara hortan? Bai, edo ez. Agian, iten alduzuna da, gorde informazio hori eta erran, gaur tonto errandio. Ez dakit ze pasatu den, goxiatzen dut pixkoan nire txikia, baina ez dut deus egiten. Eta espetzen dut pixko bat. Informazio horrekin, adinago aber zer ari den pasatzen. Nire txikiari berriz ere errandio tonto,
Ni oraingoan ikusi dut, claro, eske nire txikiak indiana da, errandio bere trentza okerra dagola. Orduan, tonto errandio, baina zerbaitegatik errandio. Ez? Edo ez, ostras, ari zaio, bere gainean jartzen ari da, eta ari zaio erraten, zuzara tonto, gainera zure galtze dira itxusik. Ba, zure erantzuna oso desberdina izan behar da bi egoera horietan, ez? Orduan, denbora pixko bat hartzen albali maduzu, hartu. Ez bali bada era bat urgentea, zu momentu hortan zerbait erratea, ez bali badakizu zer pasatu den, espetu pixko bat. Eta gero hirugarren klabea eta importantena. Barkatu zure burua. Alduzun hobekin egiten ari zara. Orduan, momentu honetan, ez bali maduzu jakin nola erantzun, eta erantzun txar bat eman bali maduzu, lasai, biziosua duzu erantzun onak emateko. Orduan, zure buruari kulpa emateak ez dizu laguntzen guraso hobe bat izaten. Egiten dizun bakarra da energia bajatu eta hurrengoan ja ikuspuntu gutxigo izatea, ez? Eta ja ez dituzu aukerak ikusten ere. Zu zenbat aukerrago sentitu, orduan eta aukera gutxigo ikusten dituzu, zenbat aukera gutxigo izan, orduan eta erreakzio txarrago izango duzu, eta orduan eta aukerrago joango da dena. Orduan, hartu perspektiba zure buruaken ere. Zure txikia ulertu behar duzun bezala, ulertu zure buruare eta erran. Bueno, a ber, gaur nekatuan nengon, oihu egin diot, ez da deus pasatzen, berriz hasiko naiz. Edo, wow, ostras, atzo ez nun jakin nola erantzun, minon, denbora hartu nun, eta atzo ikasitakoakin gaur, ze erantzun ona eman dio da nire txikiari. Orduan, baloratu zure burua, eta kendu kulpa.